Slicerren gure aurkezpenak igotzeko aukera daukagu. Bai ikasleenak, bai irakasleenak. Ondoren gure blogetan txertatzeko. Horretarako alta eman behar dugu. Sign up. Datuak idatzi eta join now eginda prozesua amaituko dugu. Behin alta emanda, egin behar dugun gauza bakarra, gure erabiltzaile izena eta pasahitza idaztea da. Gure aurkezpena igotzeko upload aukeratuko dugu. Hemen klikatuz, gure ordenagailuan bilatuko dugu nahi dugun artxiboa eta zabalduko dugu. Honek denboratxo bat eramango du. Hemen agertzen da, izenburua idatziko dugu, etiketak idatziko ditugu, artea eta plastika, deskribapen txiki bat, kategoria aukeratu, hezkuntza eta publish. Ikusteko, hemen klikatu. Denbora pizka bat eramaten dau kargatzea, beraz aurretik kargatutako bat aukeratuko dugu. Embed kodea aukeratu eta eskuineko botoiaz kopiatuko dugu. Gure blogera goaz, bertan sartu, sarrera berri bat egingo dugu, izenburua idatzi, HTML editorean eskuineko botoiaz itsatsi, etiketak jarri, artea, koma espazioa eta plastika, eta sarrera argitaratuko dugu. Blogera bagoaz, hemen agertuko da izenburua, aurkezpena, nork argitaratua eta etiketak. Gure aurkezpena txertatu dugu.